Oiloa guztita. Hori da, norbaitek hemendik esan duena. Zeinek esan du? Zuk esan duzu? Zuk? Bildurtia. Hoixe, mutiko honek esan duena. Nola duzu izena? Eneko. Enekok esan duen bezala, eh? Eta bai, ireberrek. Ni naiz ile Ile berde. Barkatu, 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 ez, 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 ez. Oilo guztiarekin ari gera eta gu. Oilo guztiak esaten du beldurtia eh? Eta esaten zaio, ba, beldurra daukan jendeari. Normalean gaizki erabilita dago, eh? Ze jendeak beldurra baldin badauka, zerbaitegatik izango da, ezta? Adibidez, piszinan beldurra baldin badegu, eh? Jo, ba, zerbaitegatik izango da, ezta? Igual ez dakigu ongi igerian, edo... Ondo, ondo, ondo. Edo, ura gu baino gehiago altuago dago, ezta? Kubritu egiten gaitu, eta beldurra ematen digu. Hori da. Adibidez. Bueno, oilo guztia badakigu zer da, orain ipuña irakurriko dizuet, baina horretarako denok isilik egon behar dugu. Cremallera. Venga, mutilak. Cremallera. Oilo guztia. Historia hau Eduardoren historia da. Gaur goizean, Eduardo igerilekura joan da aitatxorekin. Primera pasako dugu aitatxo, arrisku jauzia egingo dugu, esan dio Eduardok aitatxori. Baina aitatxok, oh, ziur al zaude, Eduardo, arrisku jauzia. Bai, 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 aitatxo, begira, burua behera, eskuak aurrera, zangoak tolestu, eta iep! Eta begira, eta Eduardok... Plasta, erori da Eduardo, oso ondo! Eta aitatxok txalo egin dio. Oso ondo, Eduardo! Bai, bai, no. Eta orain Eduardok aitatxori esan dio, aitatxo, orain zure txanda! Eta aitatxok, lehenengo jauzi normala egin nahi dut, Eduardo, ora, ez, ni normala. Ez da pentsatu ere, aitatxo, ahate guztiok egiten dugu arrisku jauzia. Eta eserita egiten bade salto. Ez, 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 arrisku jauzia zutik egin behar da, aitatxo. Binga ba, jep, jep, venga, aitatxo. Txon, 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 txon. Ez hor beran jendea dago, ez duzu ikusten? Igual zapaldu egingo de. Ez zea ba beldur izango ez, aitatxo. Ba, ez, ni beldurra, ez, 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 ez. Binga ba, orduan salto egin ba. A ber, aitatxo, burua behera, eskuak aurrera, zangoa tolestu da bika. Txoin, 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 Andrea, hau, txo, pasa, pasa. Oye, pasatzen ez da, pasa, pasa, pasa. Aita, bakizu, bene benetan esango dizut, bakizu gauza bat. Oilo guzti galanta zeazu. Eta hori entzun duenean aitatxok, belarrietatik atera zaio, pixkea, begia jarri zaizkio platera bezala, sudurretatik sua bota du. Ni, oilo guztia, ni, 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 ni. Eta aitatxok egin du salto, iepa, eta plasta erori da uretara. Oso ondo, txalo bero bat aitatxori. Txalo, dale bere txalo egin behar. Oso ondo, salto egin du azkenean, kostatu zaio, baietz. Beste bat. Gustatu zaizue? Aitatxok ere beldurra zeukan, eh? Bai, neska, aitatxok ere beldurra zeukan.